lagunok, zuegin Gandozegi ikastetxeko Euskal Irratia. Gaur, otsailaren 1 da. Ostirala eta 3. B mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Junek esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Asierrek jantokiko menua berri emango digu. Eta azkenik, txiste bat kontatuko digu zuek. Kirola, kultura eta urtebetetzeak ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren kontra. Adurizek sartutako gol batekin irabazi hasiarren, Soldadok eta Jonasek markagailuari buelta ematea lortu zuten. Bieltzaren taldeak lanean jarraitu beharko du egoera hobetzeko. Une horretan 12. dago sailkapenean. Asier, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arrozaz tomatearekin patata frigituak eta postrea, jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. June, esango dugu zer eguraldi izango dugu gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartu behar duzuela kalera atera aurret. Mana. Mana. Eta joan aurretik, txiste bat kontatuko diguzuet. Adi guztiok, eta txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txoridendera sartu da eta loro elebidune eskatu du. Dendariak hanka bakoitzen soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tire eginez gero euskaraz hitz egingo duzu eta eskuinekotik tire eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tire egiten badiot galdetu zion bezeroak. Eta loroak erantzun zion. Zozolako alurrera joango naiz mokoz aurrera. Jarraian, gaur gure herrian izango den kultur ekitaldi baten berri emango digu Leirek. Gaur, arratsaldeko 6etan, Rafa Ruedaren kontzertua izango da kulturetxean. Bere disko berriko abestea eskainiko ditu musika mungarriak. Gazteek ez dute sarrera ordaindu beharko. Nire izana, ni naizena, pasioan dabil batetik bestera. Ia metro, zaiezten zulo. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta provintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Eta testaren ostean, amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Julenek. Gaur Jon eta Amaiaren urte betetzea da. 10 urte beteko dituzte, ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizki zueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunok. Segi Euskal Irratia entzuten egunero. Gero arte, bona parte!